Ongi etorri, fasismoa gaur etamen itzaldira. Dakizuenez, ba, argiak eta azpitiko elkarrekin taldea elkarlanean antolatutako itzaldi bada. Eta, bueno, batetik zergatik argia eta elkarrekin, ba, batetik oso ondo, edo ondo ezagutzen dugulako haien lana, gertutik jarraitzen dugulako, eta batez ere esango nuke, bueno, bazken aldion, baiztu, azpititik kanpore ezaguna egin delako, ba, postu etxen gaitzari, ba, bueno, praktikaren bitartez aurre egiteagatik, eta horren bitartez ere, ba, pedagogia oso lan polita egitena ari direlako, eta gero bestetik ere, ba, nahiz, eta ere muesbenitako taldiak edo proiektuak izan, ba, ditugulako oinarrian, ba, bueno, jarduteko era amankomu batzuk. Batetik, ba, herrian bizi-bizi dauden gaiei heltzen edo heltzeko asmoa dugulako. Bestetik ere, ba, analisiak eta erakurketak plazatzen dituzte edo ditugulako. Eta esateaz gain, esate askotan erreza baita, ba, egin ere egiten dutelako. Eta arazo zehatzei aurre egiten eta txikitik ere eragiten. Eta hori gainera bizitza artigunean jarrita eta kapitalismoaren baloreak, ba, bueno, errotik aldatzeko asmoarekin. Eta zergatik itzaldia, ba, bihar jakingo duzuenez, ba, arrazakeriaren eta fasismoaren aurkako nazioarteko eguna denez, eta elkarrekineko lagunek, ba, hainbat ekitaldi antolatu dute, gero amaieran haiek ni baina beto azalduko dituzte zeintzu diren antolatu dituzten ekimen hoiek. Eta bestetik, ba bueno, gutxitan betetzen du, bueno, gutxitan ez, lehendabiziko aldiz segurazki historian, ba, Euskarazko Hedabide batek mendeurrena bete duelako. Eta, bueno, gazte gara gazte, eta baditu urte, eta ari gara hau bezalako ekitaldi pilo bat egiten antolatu nahian, eta gehienetan, ba, zorionez, bidai lagunekin, kasu honetan, ba, elkarrekineko lagunekin. Eta, bo, egun urte erraz esaten da, eta gira zan, ba, denetarik ikusi dugu. Ba, pentsan, zeruko deinkapenarekin jaio ginenok, ba, orain apaiz pederazten kasuak salatzen ditugu, baita Elizetan ere. Eta ikusi dugu errepublikak erortzen, gerrak, diktadurak, erbestea, dikta blandak, transitori gabeko transizioak, arresi bat erortzen eta beste arresi asko sortzen. Eta bide horretan ere, ba, euskarazko kazetaritza egiteagatik, ba, ezagutu dugu zentsura, ezagutu dugu tortura, eta bideak bortzaz demokratikoki izten ere ikusi ditugu, prekaritatea ere sufritu dugu euskal oasi hontan, eta baita mozaldegaren lastanak jaso ere. Eta itzaldiarekin lotuz, ba, tamales lagun berriak ere ezagutzen ari gara. Izan Abascal edo Casado, Macron eta Le Pen, Bolsonaro eta Macri, Guaidó eta Bannon, Salvini eta Duda, Orban eta Batten, Akeson, Estratxe, Gaulan eta are zailagoak ahoskatzen diren beste neofatxa batzuk. Eta, bueno, ziklo berri bat irekitzen ari da, eta ziklo hori diote behintzat, eta ziklo horren ezaugarritako bat da, pues, segurazki gaur aipagai izango dena, eta askok ezaugarritzen dute, ba, autoritarismo edo rekin lotutako garai badela. Eta, bo, egin kontu, 2009an gaurko egunez eta gaur goizean, nork esango zigun Donostiako epaitegin aurrean, egon barko ginela, jende aurrean azaltzen kazetaritza eta delituak, ba, ez direla gauza bera. Gaur ere
esan behar dugun gauza bada, izan ere badakizunez, ba, lankide bat, espazio publikoan, hizkuntza eskubide urraketa bat grabatzeagatik, ba, bi ertzainek salaketa jarri diotelako, gaur izan dute lehendabiziko biztila, eta balike, ba, depende ze erabakitzen duen, erderaz bakarriz mintzo den epaileak, ba, ia epaiketa izango dugun, ala ez erabakiko dute. Ehun urte, ez da harrak berri, bintzat euskaraz bizi eta lan egin nahi dugunontzako, bizi nahi duen herriaren zako. Baina, bueno, Euskal Kazetaritza Independentea gaurdaino heldua da, eta ba, hori da, atzoko eta gaurko ba, jendearen bulkadari esker, eta beti-beti azpimarratzea gustatzen zaigu, ba, horrena eskerrak ematea Azpeitiko eta Euskal Herri osoko ba, argiako kide guztiei, argia jende guztiari, zui esker jarraitu dugu eta jarraituko dugu informatzen, eta bueno, ba, bultzadatzoa eman nahi duen arentzat, oratzean jarri dugu maitxo bat, argiako proiektuari bultzada emateko, edo kasetaritza ez da delitua, edo inorez da ilegala kamisetak erosten, edo nahi den eran ba, laguntzeko. Eta Fidel Castrorena egin aurretik, edo egiten esan maitzeko, ba, utzi da zuen alboan dudan artista gainetik aurkezten, hiri buruzagitik etorri zaigun Edoi Etxarte da, idazlea, poemak idazten ditu Wagnerren obrak bibolina jobitartean, eta agian irakurri duzu argian edo berrian bere itzen bat, eta agian entzun ere ba, Euskadi Irratian edo Infosazpin, eta esango nuke besteren batean, agian ere bai. Eta segurazki agian ikusi duzu, ez bakarrik entzun eta irakurri, ba, Iruñeko alde zaharretik pasatu bazarete, eta Katakrak kooperatibatik pasatu bazarete, hango kidea da, hango liburutegi, liburudenda, kulturgune, taberna, kafetegi, jatetxe, konspirazio gune, horretako kide baita, eta, bueno, ba, gustatzen zaigulako bere analisi zorrotzak eta politikoki zuzena bizi gaitun garaiotan, pues, postori mikrofono eta... Mi esker. Egurra. Bueno, lehenik eta behin eskerrak argiari, elkarrekini, asiri, estitzuri, Xabierri bere txofer lanengatik, eta gaurkoan baita ere Jemairi Arteri, etxean gelditzeagatik nik itzaldia eman dezan etxekoen zaintzaz arduratzen. Eta bigarren aldia da, gutxi gora bera itzaldi hau emango dudana, naiz eta ordutik ona gauza gertatu diren, ordutik ona gauza gehiago irakurri ditudan, baina baita ere eskertu nahi dut hasi aurretik Loreari, Klausi eta Jolandari, ba Bilbon urtero Rosa Luxemburgi buruzko konferentzia bat antolatzeagatik urtero, eta urten ba nik bertan parte hartzeko ohorea izan nuen, eta ordurako prestatu nuen hitzaldi honen lehenengo bertsioa. Bueno, fasismoa gaur eta hemen. Duela gutxi bukatu dut liburu bat, berez literatura eta politikari buruzkoa, deitzen dena Orwell, anarxist togi, anarkista toria. Ba, liburu bat frantsesez, ba, nahiko klasikoa dena, eta liburua saiatzen da aztertzen George Orwell novelista, kazetaria, eta bueno, garai batean nazioarteko militantearen pentsaera, bereziki bere korrespondentziaren, baina baita ere bere literatur lanen bidez, ez. George Orwellen pentsamendua gaur egunetik ikusita irudidakiguke originala, baina berez esan dezakegu badela klasikoa izan zen, eta iaia berarekin bukatu zen
pentsamendu politiko baten tradizioa, ez? Eta tradizio hori zen langile mugimenduan oso ohikoa izan zen eta gerora ba nolabait esatearren irentzia izan den tradizio bat, ez? Tradizio horrek izen diferenteak izan ditzake, izan daiteke tradizio sozialista, tradizio anarkista, baina gaur egun gauza bera diruditen, baina bere garaira arte oso gauza diferente ziren bi tradiziori buruz ari naiz, ez? Alde batetik zegoen zeuden langile mugimenduaren askaperaren aldeko mugimendu horiek izen eta forma ezberdinak hartzen zituztenak, eta bestetik zegoen tradizio bat deitu izan dena bueno, ba ezkerra ala ezkerreko errepublika zaletasuna, ez? Eta azken batean zela parlamentarismoaren bidez kapitalismoa aurpegi atseginago batekin aurkezteko proiektu bat, ez? Eta diferentzia hau bi tradizio hauen artean ezen teorikoa, praktikan ikusten zen, ez? Eta erraz ulertzeko tradizio sozialistak garbi zuen ezker errepublikarrarekin bat egin behar zuela nobleziaren kontra, baina baitere garbi zuen ezker errepublikarraren kontra egon behar zela esaterako progresoaren ideiaren kontura, ez? Eta progresoaren ideia zentzu batean baino gehiagotan, baina horietako bat izan daiteke ba, teknologiari egin behar zitzaion kritika zentroan egon behar zela kapitalismoari egiten zitzaionarekin batera, eta horrez aparte politika askatzaileak alternatibak eratu behar zituela, ez? Ez zela nahikoa ba, lantzean behin hauteskundetara aurkeztea edo gerora Rosa Luxemburgek esango zuen bezala erreformaren eta iraultzaren arteko aldea ez dela denbora kontu bat, baizik eta dela bazuk Parisa joan nahi baduzu eta Azpeitian baldin bazaude ezin zara ego alderantz joan, ez? Erreforma toki batera doa eta iraultza beste toki batera. Afera ez da ze baliabide erabiltzen duen, baizik eta nora iritsi nahi den, ez? George Orwell izan zen bere garaian gutxi bezala sovietar iraultzarekiko inolako mitifikaziorik egin zuen pertsonetako bat, salbuespenetako bat izan zen, ze garai hartan iraultzaia zen jendeak ikusi zuen iraultza nabarmen bat, ez? Mundua 10 egunez eta hortik aurrera inarrosi zuen prozesu politiko bat berari ez zitzaion bereziki interesatu, eta berea gehiago izan zen hasiera batean behintzat oso gauza intuitiboa, ez? Kapitalismoaren kalteak ikusita sortu zen nola baiteko bulkada bat, ez? Lagun bati idatzi zion, bera 36ko gerran Katalunian egon zen eta horren kontura gero idatziko zuen liburu ezagun bat Kataluniari omenaldia, baina Kataluniatik eta itzuli zenean bere lagun bati 1937ko irailean Katalunian egin zuen aldiari buruzko gutun bat idatzi zuen, eta irakurriko dizuet gutun horretako pasarte bat. Espainian ikusitakoaren ostean, honako ondorioa atera dut. Alferrikakoa da antifasista izan nahi izatea kapitalismoa gordez. Fasismoa, azken batean, kapitalismoaren garapen bat da. Eta demokraziarik liberalena, esan ohi dugun bezala, prest dago fasismoa bihurtzeko lehenengo zailtasuna suertatzean. Norbaitek, gobernu kapitalista imperialista batekin kolaboratu nahi badu fasismoaren kontrako borroka batean, alegia lehiakidea den imperialismo baten kontra, egingo duen bakarra
atzeko atetik fasismoa sartzea da. Beste modu batera esan da. Orwellentzat, demokrazia burgesa, bere garaian erresuma batuan indarrean egon zitekeen sistema politikoa eta fasismoaren artean dagoen alde nabarmenena denbora da, ez? Kapitalismoa zingiratzen denean, kapitalismoa moteltzen denean, txamponen zirkulazioa etetean, badago azeleratzaile bat, sistema ekonomikoak erabiltzen duena, azeleratzaile perfektu bat, eta hori da fasismoa, ez? Oraindik fasismoak ez ditu 100 urte bete zentzu nominal batean, lehenengo alderdi fasista 20ko hamarkadakoa da, aurki beteko da mendeurrena, baina gero ikusiko dugun bezala, aurre fasista, la protofasista deiditzakegun mugimenduak ikus ditzakegu lehenengo mundu gerraren amaieraren desintegrazio horretatik beretik. Gaur kontatuko ditudanak hiru partetan banatu ditut. Lehenengo hitz egingo dugu fasismoaren egiaz, ez ala zer da fasismoa. Gero hitz egingo dugu fasismoaren tokiaz, egingo dugu horrelako ibilbide txiki bat bereziki Euskal Herriko gertakari batzuen inguruan, azken aste eta hilabeteotako ibilbideak, eta amaitzeko aztertuko ditugu pixka bat oso gainetik fasismoaren pertsonaiak. Fasismo historikoarenak, 20. mendeko fasismoarenak, eta gaur egun eratzen ari den fasismo horren ingurukoak. Beraz, fasismoaren egia. George Orwell ezen izan demokrata burgesen, ala demokrazia burgesaren, eta fasismoaren artean hasieratik bertatik lotura ikusi zuen bakarra. Bere hitzak idatzi baino bi urte lehenago, 1935, Parisen erbestean inprimatu zuten Unzegetzait, aldizkari antifasistan, testu bat publikatu zen, egia idazteko bost zailtasun. Testu hori Bertolt Brechtek idatzi zuen, eta testu hori berez da, nik uste dut, kazetaritzaren eta artearen manifestu benetan gomendagarri hoietako bat, ez da oso luzea, gomendatzen dizuet, sarean eskuragai dago euskaraz eta gazteleraz. Eta uste dut, pista asko ematen dituela, nola jardun beharko genuken, ala hobeto esan da, ze tratu izan behar dugun plazan aritzen garenok egiarekin, ez, gertatzen diren gauzekin ze harreman izan behar dugun gauza horiei buruz, ez, plaza publikoko gauzei buruz, iritzea ematen dugunean, artikulu bat idazten dugunean, poema bat egiten dugunean, eta barrez. Ez duzu dago irakurri behar nik diodalako, baizik eta Walter Benjaminek esan zuelako. Walter Benjaminek esan zuen testu honek badaukala testu klasikoen kontserbagarritasuna eta lehordasun mugagabea. Eta tamalez, testua idatzi zenetik kapitalismoa suntxitu ez denez, oraindik egunerokotasun erabatekoa daukan testua atzo gauean idatzia dagoela dirudi. Testuaren pasarte ezagunenetako bat da, Brechtek bere buruari galdetu eta bere buruari erantzuten diona, eta pasartea hauxe da. Zertarako balio du fasismoa kondenatzeak, ez bada deus ere esaten ura sortzen duen kapitalismoaz. Halako egia batek ez du inolako erabilgarritasun praktikorik. Eta gogora ezagun hori dela helburua, ez? Brechtek nahi duena da egiarekin daukagun harreman hori aztertu eta proposatu nola eduki harreman bat askatzailea egiarekin, ez? Galderau planteatzen du bere
bost zailtasun horietako hirugarrenean hain justu ere egia arma gisa maneiagarria egiteko gaitasunaren hasieran. Orain zuen kortesiaz pixka bat abusatuko dut eta desente irakurreko dizuet, baina uste dut laguntzen duela eta azken batean ba Brechtek gutako edonok baino asko hobeto esan zuenez, ba uste dut hobe dela zuzenean irakurtzea parafraserik gabe. Beraz, egia esan behar da entzuleen jarreran izango dituen ondorioak kontuan hartuz. Badira, ondorio praktikorik gabe esandako egiak. Esaterako, basakeriari buruz honako iritzia zabaldu da. Fasismoa berez, herrialde zenbaiten gainean sortutako basakeria bolada da, izurrite natural bat bezalakoa. Hala, kapitalismoaren eta sozialismoaren artean hirugarren indar bat jaio da, fasismoa. Nire ustez, fasismoa kapitalismoaren fase histerikoa da, eta beraz, oso berria eta oso zaharra den zerbait da. Herrialde fasista batean, kapitalismoak fasismoaren itxura du. Haren aurkako borroka egitea, kapitalismoaren aurka borrokatzea da. Daukan molde gordinenaren, errespetu gutxikoenaren, zapaltzaileenaren eta engainagarrienaren aurka borrokatzea. Beraz, zertarako balio du fasismoa kondenatzeak, ez bada deus ere esaten ura sortzen duen kapitalismoaz. Halako egia batek ez du inolako erabilgarritasun praktikorik. Fasismoaren aurka egotea kapitalismoaren aurka egon gabe, basakeriatik jaiotzen den basakeriaren aurka ez egotea da. Txekorraren zati bat nahi izatea da, haren sakrifikizioaren aurka eginez. Demokrata burgesek bizilagun basatien metodoak gogorki kondenatzen dituzte. Eta egiten dituzten akusazioek entzuleengan zirrara eragiten dute. Baina entzuleek ahantzi dute metodo horiek haien herrialdeetan ere praktikatzen direla. Herrialde batzuetan, beste batzuetan baino bortizkeria gutxia hori esker babesten dute jabetza. Halere, edonongo monopolio kapitalistek sortzen dituzte baldintza basatiak fabriketan, mehatzeetan eta landa eremuetan. Baina demokrazia burgesek kapitalistei, bortizkeriari gabe, ekoizpen baliabideen jabetza ziurtatzen dieten artean, basakeria dakusagu berdin-berdin. Monopolioak bortizkeria soilik defenda daitezkeelako. Bueno, egitura hau, ez, zertarako balio du, errepikatzen du, bosgarren egiaren ostean, amaieran, testuaren amaieran, bere ondorioetan, ez? Eta irakurriko dizuet, aurreko irakurketa baino laburxagoa da, uste dudalako, bueno, merezi duela, testuaren amaieraren zapore horrekin gelditzea. Gure garaiko egia handia, hauxe da, gure kontinentea basakerian lurperatzen ari da produkzio bideak jabetza pribatua kontrolatzen dituelako. Zertarako balio du basakerian lurperatzen ari garela esateak, ez bada argiki esaten zergatik gertatzen ote den. Produkzio bideen jabetza pribatua mantentzeko torturatzen dute. Lagun asko galdu ditugu bidean hau esateagatik. Tortura estigmatizatzen dutenek uste dute berau ez dela ezinbestekoa egungo jabetza formak mantentzeko. Esan dezagun egia. Gure herrialdean nagusi diren baldintza basatiei buruz, Horrela izango baita posible basakeria deuseztea, alegia, egungo produkzio harremanak aldatzea. Esan diezaiegun, estatukua pairatu eta beraz aldatzeko behar handiena dutenei, langilei, langile klasearen balizko aliatuei, egungo egoerarekin kolaboratu arren produkzio bideen jabe ez direnei. Bueno, gainera, gero ikusiko dugun beste autore batean errepikatzen den ideia batekin bukatzen du, alegia, egon daitekela, ez, jende langile bat, ba, jokoan aritzeaz aparte,
ba, fasismoa bozka dezakena, ala fasismoaren ideiekin alde egin dezakena, eta Brechtek, gero ikusiko dugune Klara Zetkinek bezala, ba, bueno, bat egiten du, jende hori konbentzitza baita ere gure lana dela, ez? Egiaren bilaketa honetan, nik uste dut badaudela erronka asko, ez? Eta horietako bat da, azken hilabeteetan, Frantziako Errepublikan gertatzen ari den mugimenduak, Europan azken hamarkadetan aurrekaririk izan ez duen masa mugimendu bat da, eta nik uste dut ulertzeko alegina egin behar dugula, kasi esango nuke, olerki ezagun horretan esaten den kontra, esaten den bezala, ez, egia zein den bilatu behar dugula edabide nagusien kontra, ez? Eta da, bueno, ba, hasieratik esan zaigu jaka horiek zirela eskuin muturreko mugimendu bat, azken asteetan esan izan zaigu Alan Finkielkraut bezalako bueno, suprematzista judu bat iraindu zutelako ba, mugimendu antisemita bat dela jaka horiena, eta nik uste dut ezetz guztiz kontrara, eta horren adibidea daukagu joan den larun batean, nola bat egin zuten jaka horien mugimenduak eta mugimendu ekologistak, ez? Ez dagoelako inolako kontraesanik batetik salatzean dauzkagun irigintza eredu nagusiak ez direla sustengagarriak planetarentzat, baina ez direla ez da ere sustengagarriak, eta hori dira jaka horiak, ez, jende xearentzat, ez, azken batean eman behar dutelako Frantzian lan egiten duten langileen 180ak kotxea behar du bere lantokira joateko eta lantokitik bizitokira itzultzeko, eta beraz, nik uste dut hori dela ba gure egin beharretako bat, eta begiratu beharko genuken tokietako bat, ez? Ez da toki bakarra, noski. Nik uste dut harrigarria dela esaterako ze presentzia gutxi daukan Yemenek gure paradigma mediatikoan, ez? Eta esan edut, Yemen da 20 milioi biztanle dauzkan herrialde bat, eta 14 milioi biztanle daude gozetearen ateetan, baina mendebaldearen aliatu nagusiak eskualdean, bueno, direnez, gerra sortzen ari direnak, ba oso gutxi eta oso gutxitan entzuten dugu ezer Yemeni buruz, ez? Eta ordea, Venezuelari buruz, ba, egunero dauzkagu albisteak, ez? Eta kontrara, ez, ba, nik esango nuke, Europako azken hamarkadetako mugimendu nabarmenena izan den bezala jaka horiena, ez? Eta bidean galdu dituzte protestan ari zirenetako askok, ba, begiak eta eskuak eta bar, ba, horren mobilizazio baliokide Asian izan da Indian langile mugimenduak mobilizatu dituen milioika lagun horiek, ez? Ez dakite ezta zenbat diren, baina irakurri izan dut 150 eta 200 milioi jende artean mobilizatu izan dutela azken hilabeteetan Indian, ez? Eta horri buruz ere, bueno, ba, oso albiste bueno, ba, oso albiste gutxi dauzkagu, ez? Aipatu dugu Orwell, aipatu dugu Brecht, eta biek funtsean ideia bat errepikatzen ziguten, ez? Eta da, kapitalismoak badituela sistema politiko eta sistema autoexplikatibo diferenteak, ez? Ziklo ekonomikoaren arabera batzuk indartze ditu, ala beste batzuk, ez? Eta biek, nahiz eta oso tradizio diferentekoak izan, ez, ba, bat agiago libertario britainarra eta bestea marxista, baina biek garbi ikusten zuten fasismoa dela kapitalismoaren aldaera bat, ez. Baina denetan lehena eta dozena bat urte lehenago fasismoa aztertzen izan zen Klara Zetkin, ez. Klara Zetkin, bueno,
alor askotan izan zen pertsona nabarmena, ez, berak eduki zituen ardurak emakumeen aferaz arduratzeko balenengo mugimendu sozialdemokratan eta gero mugimendu komunistan, 19. mendetik erreformismoaren kontrako pentsalari nabarmenena izan zen, eta bera izan zen ere, 1923an, Moskuko Internazional Komunistaren topaketan, fasismoaren kontrako borroka testua idatzi zuenean, lehenengo horrela, zirri borratze, pixka bat ordenatua egin zuen lehenengo pertsonetako bat, ez? Tartean, fasismoa definitu zuen, eta hau izango da gaur irakurriko dudan azken atala, naiz eta egia den, hasik esan duen bezala, ez eliza batean irakurtzea, eta gainera eliza batean gure klasikoak, ez, jendexearen klasikoak, eta hor noski eta inongo problemari gabe Jesukristo ere sar genezake, naiz eta Jesukristoren garaian egon ziren Jesukristo baino iraultzaileagoak, ez, zeloteak, uste dut bere tokia eduki beharko lukela horrelako toki batean Klara Zetkin irakurtzeak. Fasismoan proletarioek etsai izugarri arriskutsu bati egin behar diote aurre. Fasismoa da munduko burgesiak proletarioen kontra darabilen eraso klasiko orokorraren adirazpide kontzentratuena eta gogorrena. Horregatik, bera eroraraztea behar erabateko bat da. Are gehiago, eguneroko biziraupenerako funtsezko afera bat da. Langile soil ororentzako eguneroko ogia izan behar da. Horregatik, proletario guztiek bat egin behar dute fasismoaren kontrako borrokan. Asko zerrazagoa izango zaigu fasismoa garaitzea bere natura argi eta garbi ikasten badugu. Orain arte, oso ideia lausoak izan dira gai honen inguruan. Eta ez soilik langile masa zabalen artean. Proletarioen, iraultzaileen, abangoardiaren artean eta komunisten artean ere hala izan da. Orain arte, fasismoa Hungariako Horthyren terrore zuriaren mailan jarri izan da. Naiz eta bien metodoak antzekoak diren, muinean ezberdinak dira. Horthyren terrorea garaipen baten ostean eta garaitutako langileen iraultza baten gainean eraiki zen. Eta burgesiaren mendekuaren adierazgarri izan zen. Terrore zuriaren buruzagiak ofizializandako talde nahiko txikia ziren. Fasismoa ordea, objektiboki begiratuta, ez da burgesiaren mendeku bat proletarioek burgesiari egindako erasoak gelditzeko. Fasismoa zigor bat da, Errusian hasitako iraultza garatzeko gai izan ez diren proletarioen kontra. Lider fasistak ez dira kasta txiki eta esklusibo bat, populazioaren elementu zabaletan sakon edatu da. Eta bueno, testuak segitzen du eta testuak, bueno, amaierako agurrak eta fasismoaren kontrako oiuekin bukatu horretik, adierazten du egin behar dela lan hori, ez, fasismoak bere egin dituen langile hoiek berriz ere gurera ekartzeko eta berriz ere konbentzitzeko, ez. Nik uste dut tamalez, astapeneko analisi horrek, Klara Zetkinen analisi horrek ez duela egunerokotasunik galdu, eta testua bere gomendatzen dizuet sarean euskaraz ez, baina ingelesez, gaztelaniaz aurkituko duzu. Fasismoaren tokia. Bada joera bat, nik ezakit osongi zergatik, baina pentsatzekoa fasismoa dela beste garai batzuetako fenomeno bat, ez? Eta hori pentsatzen ez duenak, askotan pentsatzen du igual ez dela beste garaietakoa, gaur egun munduan badagoela fasismoa, baina fasismoa beste latitudetako kontua dela. Ez dela gaur eta hemen gertatzen den zerbait. Baina tamalez ez, eta hau argi esan behar da, fasismoa, kapitalismo histerikoa,
forma eta izen ezberdinekin, baina mundu osoan zabaltzen den fenomeno bada, ez? Eta hala gertatu zen 20. mendeko 20. hamarkadan, fasismoa existitu zen mundu guztian, Txinan existitu zen fasismoa, Japonian existitu zen, bueno, iraultza, langileen iraultzak egon ez ziren toki guztietan, eta langileen iraultzek boterea lortu zuten tokietan izan ezik, existitu zen fasismoa munduko Europan toki guztietan, herrialde guztietan. Ez? Eta beraz, ez dago territorio bat horretatik librez. Eta zentzu horretan, nik duela aste batzuk horrela klik egin nuen, eta horren kontura urtarrila hasieran zutabe bat idatzi nuen berrian, hain justu ere gai honen inguruan, ez? Eta zen astebetean, ez? Astelenetik ostegunera uste dut izan zela, orain kontatuko dizkizuedanak gertatu ziren, ez? Astelenean Amurrion 74 urteko polizia ohi batek tiroa josion bueno, ezkerreko familia abertzale baten baserriari, eta uste dute momentu hortan gainera hori etxean zeudela, ez, 9 milimetroko arma batekin, ez? Eta ezaki gau hartan izan zen, ala hurrengo goizean Eusko Alderdi Jeltzaleko buruak, Ortuzar jaunak, esan zuen, bueno, hori ez zela oso larria, eta alakoekin asaldatzen zirenek, ba ez eukatela oso perspektiba zabala, ez? Bueno, Ortuzar jaunak horrekin zuena izan zen, Europan, normalki, ba, eskuin muturrak eta fasistek Frantzian esaterako, ez? Fronte Nazionalak sarritan egiten duen zerbait, eta da eskuin parapolizialaren violentziaren banalizazioa, ez? Ez dakit, baina demagun bizi garela gizarte demokratiko batean, ez? Eta lapur batzuk nonbaiten sartzen dira eta tiroz norbait hiltzen dute, ez? Daukagu A egoera, ez? Eta daukagu B egoera, ez? Herrialde demokratiko bat, eta polizia batek kolpez, ala dena dela, atxilotu bat hiltzen du. Bueno, demagun, ni, ez, errepublika horretako demokraziaren defendatzaia naizela, ni askoz asaldatuago egongo nintzateke poliziak hilduen norbaiten gatik. Ze azken batean, polizia da, ez, legea, ez, demokraziaren arautegi hori defendatzeko dagoena, ez. Ordea, eskuin muturrak egiten du guztiz kontrako interpretazio bat, eta horregatik interesgarria da, baina eskuin muturraren ideia hori penetrazio politiko handia daukan ideia bada, eta da, ez, bueno, elemento parapolizialek egiten duten violentzia, ez, eta gogoan izango duzu igual Garazi Arrulak egin zuen zutabe bat, non aipatzen zen, ba, Altsasuko kasuan, Manadaren kasuan, eta beste hainbat violentzia kasuetan, kasualitatez edo, nola dagoen implikazio bat armadako jendearena, ala poliziarena, ez. Bueno, justo joan den astean zenbait ere, ez, Angel Berruetaren hilketaren urte hurrena, ez, badago, bueno, ba, normalizazio bat poliziaren disiplinatzearena, eta ez disiplinatzea gainera bakarrik, nolait esaterren, beraien lan orduetan, baizik eta haue badira, agente batzuk, beraien lan orduetatik kanpo aktibo daudenean eta erretreta hartzen dutenean gizartea disiplinatzen jarraitzen dutena, ez? Bueno, gizartearen militarizazioa eta talde parapolizialen normalizazioa da, bueno, ba, fasismoaren ate zabal horretan, ez, arkupeetan, ez, atea pasa aurreko portxe horretan ikus dezakegun dinamika ohiko bat, ez? Aste hortan bertan, hiru arratsaldez, polizia kargak egon ziren Iruñan, tartean hiru kazetari zauritu zituzten, eta, bueno, 70 eta 100 zauritu artean egon ziren, ez?
oso gauza harrigarria izan zen. Ze gainera, antzeko zerbait egin izan balu, ez laukoaren gobernua zuzentzen duen Nafarroako barne sail batek, baizik eta erregimenaren barne sail batek, nik konbentzituta nago, hori gertatu eta egun batzutara, Iruñan mugimendu sozialek, jendeak antolatuko zuela manifestazio bat, 20.000 lagunetik gora kalera aterako zituen, ez? Baina, laukoaren menpeko barne sail batek egin zuenez operazio hori, ez? Polizialki auzo oso bat hartu, eta Barzinaren garai Ilunenenak berriro ere estenaratu, ezen inolako erantzunik oteko gaitasunik izan, ez? Eta hori da, fasismoa ez da iristen kolpeka, ez? Hogeita marreko hamarkadan eta hogeikoan fasismoa iristen denean, ez du norbait esaterren boterea hartu behar. Boterea ja egina dago bere neurrira martxan jarri nahi dituen politika horietarako guztietarako, kasu askotan hauteskundeen bidez iristen da, eta ez da zentzu horretan diktadura militar bat, edo ez da armadaren parte bat horretan jartzen dela, kasu batzutan bai, baina, iristen da alako lasaitasunarekin, ez? Eta gero ikusiko dugunez gainera, ez usteko aktore asko dauzka, ez? Eta, gainera ikusi genituen oso fenomeno kuriosoak, ez? Osea, Iruñan egon ziren hamarnaka zauritu, eta ordea, laukoa babesten zuten eledun asko, ez zeuden larrituak zaurituen gatik, baizik eta pintaketa bat agertu delako ezakin da. Orduan, esan nahi dut, nik ulertzen dut, pertsonok berrikusi behar dugula gure sensibilidade antropozentrikoa eta esaterako eskatu behar dugula eta hori zenbait tradizio politikotan ohikoa da eta zabaltzen ari da animaliekiko tratu ona, baina ez dut ulertzen nola jendea egon daiteken arduratuagoa ate batean pintaketa bat egin dutelako ez dakit nori bizkarrean, ez dakit zenba kolpe eman dizkiotelako baino protesta baketsu batzuekin, ez uste dut rebisatu beharko litzatekela, ez, sensibilidade mota hori, ez. Hau izan zen asteazkenean, ostegun hartan Gasteizen, ez dakit segitu zen duten Alabe diri esker sarean desente ikusial izan zen, iriko garraioa autobus bat eta sartzen da emakume beltz bat, bere bi alabekin uste dut zirela, alabetako bat siletan darama, eta sartzen da autobusean barrura, eta autobusaren gidari ateratzen da bere postutik, atzetik handi joa oiuka, autobusa jendez beteta, eta esaten dio, jaso behar duela sileta, beste noizbait esan diola, ez? Bueno, emakumea urduritzen da, oiukatzen dio, esaten dio bere alabetako batek, garapen intelektual arrunta ez daukala, eta egingo duela, eta beti berdin, eta horrela esten dira, ez? Gertatzen den estena argi arrazista eta kapazitista horretan, bapaten sartzen da autobusean doan gizon bat, eta esaten dio emakume horri berari, bera militarra izan dela, eta 20 urtez bera bezalako jendea hiltzen aritu dela, ez? Gero gainera igotzen da autobusera emakume magrebiar bat, estena jarraitzen du, ez? Eta estena interneten dago bideoz grabatu, ez? Ez dago inoren erreakziorik. Bi neska daude, bat asartzen den neska magrebiar hori, asaldatzen dena, oiukazten da, eta beste bat bideo hori grabatzen duen neska, urrengo geltokietako batean alabak dauzkan emakume beltza negarrez jaisten da, eta laguntzen diote, estena hori sarean dago, eta gau horretan, ala urrengo goizean, alkateak,
Gorka Urtaranek, hain justu ere Maroto, ez, arrazista zelako alkatetzatik botazen personai horren kontra Gasteizko udalean hirugarren indarra izan zen Urtaran, ez? Horrela iritsi zen alkatetza hortara, eta ordea prentsaren aurrean izango du ez duela ezer salagarririk ikusi autobus gidari horren ahoan. Lehen ez dizuet aipatu, baina Iruñean Marabillas Gaztetxearen desalojoa urtarrian gertatu zen, baina abuztuan egon zen beste saiakera bat, ez zuten lortu, eta abuztutik etenik gabe egon da kanpaina bat sareetan, bueno, ba, EAJ-ko kide nabarmenek eta Nafarroako EAJ-ko kide boteredunek gidatua difamatzeko Gaztetxea babesten zuten gazteen kontra. Eta izan da kanpaina bat, estigmatizazio kanpaina guztia bezalakoa, algia ez da egon, ez, norbait zerbait txarre egin du, ni kontra nago salatuko dut. Ez, egon da, gaztediaren parte bat, alegia zu, gaztetxearen alde baldin bat zeuden, eta erabili dituzte, esan edut, kanpaina, konfiantzan, ez intelektualki oso virtuosoa, baina bai estigmatizatzeko gogoarekin, ez? Eta orduan, esan izan da hori zela, ba, gazteak mozkortzeko toki bat, el pipote rozalejos, bueno, hor. Eta edatu dira, ba, Europan, eskuin muturrak okupen kontra edatzen dituen aurre juzku horiek berdinak, ez? Ez dute elektrizitatea ordaintzen, bueno, en fin, Eliza askoren asuntoa berriro bisitatu beharko litzateke, ez? Eta azken batean, estigmatizazio guztiak dira komunikazio politikoaren kanpainak, gero, beharrezkoa baldin bada, ez, fasismoa hori da, gizartearen parte bat sakrifikatu behar baldin bada, nolabait esatearen zugia zure lan egin duzu, ez? Eta orduan, bueno, ba, judutar horrek ez du ezer lapurtu, baina judutarra da, eta deno dakigu, ez? Bueno, eta deno dakigu hori, ez, okupekin, Iruñan, ez du egin UPN-ek. Ez du egin orain sortu berria diren eskuin muturraren plataformek, ez. Egin dute gobernu aurrera zale baten alde dauden alderdietako persona jakinek, ez. Esango digutenak gutxienez aurrera zalea direla, ez badigute esaten zuzenean ezkerrekoa direla, eta ezin dugu zalantzan jarri, beraien hitza beraien burua definitzean demokratatzat izango dute haien burua, ez? Horregatik, estigmatizazioa gertatzen hasten denean, eta zentzu horretan EAen erregeiaren kontuarekin, eta Gipuzkoan baita ere baduela pare bat urtetik, erregularki, ez, entzuten ditugu alako adierazpenak. Vale. Askoz adibide gehiago jarren hitzak ez, eta gertuko beste adibide bat jarriko dut bukatzen hasi aurretik, ez, puntu hau. Eta da, otxaiaren 17an igandea, egunkari gehien saltzen diren egunean, Deia egunkariak elkarrizketa bat argitaratu zuen, elkarrizketan irakurtziteken una entrevista inventada jartzen zuen, por Javier Gamboa, ez? Eta titularra zen, hago de maravilla los platos típicos de la cocina vasca como las patatas a la riojana. Elkarrizketa Bertin Osborne, asmatutako elkarrizketa hori Bertin Osborneri egina zen, ez? Bertin Osborne, misogino ezaguna, eta kasualitatez edo aurreko iluntzean Telecincoko Sábado Deluxe saioan egon zen, eta hor ez zuten
ez zuten inventatu, baizik eta berak esan zuen, ba, giza eskubideak ongi daudela, baina parean paia goxo bat baldin badukazu. Ez, ala jaso zuten. Sabado deluxe horretan egin zioten elkarrizketan esan zuen bestetako bat izan zen, Espainiaren batasuna defenditzen duen edozein alderdik balio dit. Espainiarrek betidanik izan ditugun balioak defenda daitzala. Niri oso interesgarri iruditu zitzean esan zuena betidanik izan ditugun balioak, ze hau, bueno, Espainia jartzen badugu eta berdin osborne barre egiten dugu, baina, bueno, joan gaitezke Hondarribira, ala Irunera, eta ez, betidanik izan ditugun balio horiek, bueno, ba, historikoki inola ere demostra ezina diren kontua dira, baina politikan tamalez, ba, egiak berdin dio, ez. Bertin Osbornek esan zuen, ni neure herrialdearekin maite minduta nago, eta hori ez luke Bertin Osborne bakarrik esango, ez da, bueno, txoratzen nago Espainiak, txoratzen nago paellak, txoratzen naute ondartzek, zezenek, ezberdin egiten gaituena, Espainiar izatearen diferentzia inguruan dauzkagun herriekiko. Eta Telecinkok azpian jarri zuen esaldi izan zen, elkarrizketa egin bitartean, balen aipatu duena, ez? Espainiaren batasuna defenditzen duen edozein alderdik balio dit, zezenak eta paella. Orduan, klaro, urrengo goizean, ez, umorearen klabetik, eta hau beti hartu behar da oso kontuan, fasismoak eta umoreak oso harreman ona izan dute. Fasismoaren estigmatizazio kanpainetan karikaturistak eta txisteak funtsezko elementu bat izan dira, ez, ze askotan pentsatzen dugu, ba, ez, umorea, subersioa eta ez dakiz zer izaten direla, ez, askapenari dagozkion tresnak, eta ez, eta tamalez atentatu egin zieten Charlie Hebdoko marrazkilariei, baina Charlie Hebdok ardura zuzena eduki du azken hamarkadetan, bueno, Frantziako musulmanak, milioika laguni buruz ari gara, aste batetik bestera, estigmatizatzeko, aste batetik bestera, esateko, basapiztia direla, dena direla terroristak, eta, bueno, en fin, portzentualki, ba, defenda ezina den kontu bada, ez? Baina gero oso ongi datorkio eskuin muturrari ustez ez progresista den umore apurtzaile horrek etengabe populazioaren parterik haulena, pobreena, etengabe, bueno, ba nola estigmatizatzen duen, ez? Lehen okupak aipatu ditugu, eta nik uste dut hizkera dela oso elementu importantea, duela aste batzuk Nafarroan bueno, ba aulki gurpildunean doazen kotxe gidarien mugimendu bat sortu dute, ez, eta hasi dira deitzen bueno, ba, bertan aparkatzeko baimena izan gabe bertanak aparkatzen dutenak okupas motorizados, ez? Eta egia okupa erabiltzen dela irain gisa, eta horrek, bueno, eman barko liguke zer pentsatzekoa, irain gisa erabiltzen den bezala, eta duela gutxi Frantziako eztabaida batean emakume sionista bat entzun nuen, ez, esanaz sionismoaren kontra zeudenak bere zirela antisemita travestituak, ez, travesti da beste hitz bat asko erabiltzen dena iraintzeko, klaro, erabiltzen baduzu travesti irain gisa, orduan, klaro, travestiak direnak ba, iraingarriak dira, ez, eta gauza gaizki badijoa, bueno, ba, ez dira, ez, pertsonak, ez. Eskuin muturra validatzean bide asko daude, ez, eta bi adibide jarriko dizkizuet fasismoaren pertsonaiei buruz hitz egin aurretik, ez. Hoietako bada, otsailaren erdialdera Daniel Cohn-Bendit, bueno, alderdi ekologistako kidea eta 68-tik Frantzian dagoen, en fin, politiko hoietako bat. Horrela esan zuen, tipo hau ezker muturretik zetorren. Andaluzian gertatu dena, ez, Frantzan terkatean esan zuen, alderdi popularrak, Ciudadanosek eta Voxek paktua egitea, normaltzat hartu behar dugu, eta kitxo. Ez, bueno,
homologazioa, ez? Eskuin muturra beste aktore elektoral bat balitz bezala, ez, hartzea, ez? Eta bukatuko dut beste adibide polizial batekin, ez dakit igual Gipuzkoan zaratan diago entzun zen, baina nik uste dut harrigarria dela ze isiltasunarekin gertatu zen, ez? Bertin Osborne Sabado de Luxen egon baino ordu batzuk lehenago Errealak Leganesen kontra jokatu zuen eta bueno, egin zen partidan egin zen eten horretan, ba, jendea erretzera atera zen, kanpoan ertzainen patrulla batzu zeuden, eta gazte batzuk, batzuei, ba, ez dakit zer, eskatzen zieten ez dakit zer, eta jendea erretzen ari zen, eta batzuk oiuk hasi ziren, bueno, ba, zan edut, nik uste dut soldataren barruan sartzen diren oioietako batzuk, ez? Gararen, kronikaren arabera. Eta, bueno, ba, ertzaintzak erabaki zuen, erretzen ari ziren hoien kontra, kargatzea, eta tartean zeuden aurrak, ez? Eta, bueno, ba, bizi gara hori normaltzat, ez? Osa, zu futbol partidu bat ikustera zoaz, atxeden aldian zigarro bat erretzera zoaz, eta igual, polizia kargatzen du, igual, zaurituak daude, eta ez da ezer gertatzen, ez? Hori da, poliziaren lana jendea kolpatzea. En fin, nik uste dut jada pixka bat hitz egin dugula eta beraz alik eta azkarren egingo dut zeintzu diren fasismoaren pertsonaiak. Ala beste bat esateko, beste modu batera esateko, nondik datoz fasismoa gurera ekartzen duten pertsonak, ez? Alemanian saltzen zaigu Weimarreko Errepublika, bueno, ez dakit nola esan, demokrazia baten, toki, ez dakit, nola esan, kabaretaren mundua bezala, ez? Eta bapatean, ez dakigu nondik iristen dira naziak eta boterera iristen dira, ez? Ogia oso garizti da olako. Bueno, ba ez. Weimarreko Errepublika eraikitzen da espartakisten iraultza zapalduta. Milaka lagun garbitzen dira Weimarreko Errepublika martxan jartzeko. Eta zentzu batean, eta gero eta historialari gehiago esaten dute, bueno, ba, noske bezalako personaiak, Rosa Luxemburg eta Karl Liebknecht hiltzea agindu zuten hoiek direla, bueno, figura protofasistak. Ze jende honek, alderdi sozialdemokratako jende honek, erabaki zuen boterean, bere boterea ezarriko zuela kosta ala kosta, eta bere boterea ezartzeko behar izan zuen armada baino gehiago. Eta zer egin zuen, sortu zituen miliziak, gero Italian sortuko zirenaren oso antzekoak, eta milizia hoiek izan ziren gero, bueno, ba, norbait esatearen, mugimendu nazia sortu zutenak, ez. Horregatik, gure buruari galdetzen diogunean, nondik iriz daiteken fasismoa, ala non dagoen gaur egungo autoritarismoa, begiratu behar dugu Vox alderdia, edo behintzat hori da edabide nagusia egin edutena, baina Vox alderdiak ez du egin Mozal legea. Vox alderdia ez da erantzulea 40 urtez Franco dagoen tokian egotearena, Vox alderdia ez da alderdien legearen inventorea, eta bar, eta bar, eta bar. Vox alderdia ez da gure udale daukaten gastu sabaiaren arduraduna, ez? Are gehiago, nik ezakit ikusi zenuten Garak publikatu zuen Salvini, ez, orain eskuin muturraren Europako liderra, Salvini gaztetako irudi batean, uste dute gaztetxe batean zela, ez, eta paparrean zeukan txapa bat, eta txapan ikurriña bat zegoen, ikurriña Diario Navarrak esaten duen bezala bi kruzifera, ez edo zein ikurriña, edo italiakoa, edo beste bat, eta ikurriñaren azpian Che Guevara, ez? Alegia, mugimendu komunistati datorren tipoa da, berriro ere, esan edu berriro ere, naiz eta ez etorren komunismotik, sozialismotik zetorren Benito Mussolini, ezkerreko tipoa zen Benito Mussolini, ez? Aipatu dugu Macron, baina ez dira kasu bakarrak. Ze gainera, gaur egun Europan edatzen ari den eskuin muturrak ez du esbastikarekin inolako zer ikusirik, diot simbolikoki.
Eta adibide nabarmenetako bada, ba, mediatikoki inolako zaratarik ateratzen ez duen Herbehereetako eskuin muturra. Dela eskuin mutur bat, bere balio sozietaletan progresista, ez? Eta etengabe nabarmentzen dituena, ustez Europako balioa diren horiek etorkinen kontra, azkenean, etorkina dira gaur egungo juduak, ez? Haiek estigmatizatzen dira, estigmatizatzen ditu Charlie Hebdok bere txisteekin, haien kontra egina daude hiritartasun legeak eta barrez. Eta gauza bera gertatzen da Alemanian. Alemanian AFD ez da NPD-ren enegarren evoluzioa. Neonazia daude Alemanian duela 40 urtetik. Ez dira hauek bat batean boterera iriz daitezkenak. Ez da eskuin mutur bat, oso presentablea, jende guapoak gidatzen duena, eta ez dira martzialki mugitzen beraien mitinetan. Eta beraz, eskuin muturrari buruz hitz egin dugunean Euskal Herrian ez diogu behiratu behar boksi. Behiratu behar diogu hemen eskuin muturraren diskursak esaten dituen jende horri. Bukatuko dut hasierako pertsonaiarekin, George Orwellekin. Eta injustu ere, ba, bere liburu ezagunenarekin, 1984-ekin, Jean-Claude Micheak nabarmentzen du 1984 ez dela etorkizunari buruzko liburu bat, ez dela profezia bat, ez dela liburu bat datorrena iragartzen duena. Orwellek berak behin eta berriz esan zuen, liburu hori satira bat zen. Eta novelan deskribatzen zena egia zen, egia bere garaiko egia. Hala idatzi zuen George Orwellek berak. Uste dut, ideia totalitarioak intelektual guztien espirituan sustraituta daudela, eta saiatu nintzen 1984-an ideia horiek beren ondorio logikoetaraino eramatea. Liburuaren intriga eta oso interesantea da zen, normalki jabetzen baldin bazarete estatu batuetatik egiten diren produkzio kulturaletan beti esaten da 1984 dela Soviet Batasunari buruzko novela bat. Bueno, ba, esan nahi dut, George Orwellek berak esaten du ezetz. 1984 liburuaren intriga Inglaterran dagoela kokatua, insistitzeko ingelesez hitz egiten duten herrialdeak ez direla naturaz hobeak, eta totalitarismoa baldin eta bere kontra borrokatzen ez bada, edonon izan daitekeela garaie. Eta nik uste dut ideia hau oso importantea dela, ez? Askotan pentsatzen dugu hemen, ba, 1986-an gauzak ez dakit nola gertatu zirelako, hori betirako dela, eta hemen badaukagula txertoa fasismoaren kontra, baina, bueno, ni ez naiz biologoa, baina txertoek ere behar izate dute, ez? Txerto asko bintzat eguneratzea, ez? Lantzean behin berriro jarri behar izatea. Zer egin, ez? Eta igual, itzaldia hau izan marko litzateke eta ez, itzaldiaren bukaera, ez? Bueno, nik uste dut hiru gauza egin behar direla. Bata da, erantzun politikoak bilatzea, alegia. Non zabaldu dizkiogu azken aldean ateak fasismoari, baina, bueno, hola, osea, kendu ditugu ateak eta ez da inor gelditu horrean, ez? Bueno, bari eta garbi, Grezian, greziarrek, milioika greziarrek, troikaren kontra, edabideen kontra, referendum bat irabazten dutenean, eta denok beste toki batera begiratu genuenean. Non egon gara erabat ausente eta non zabaldu diogu eta gaur egun boterean dago fasismoari ateak? Ukrainan gaur egun, bueno, esbastikak eta dena ikus daitezke, hori, fasismo nostalgiko bat ez. Libian egin zen gerra bat, funtxean Sarkozik eziolako itzuli nahi, mailegu bat, bere estatu buruari, Gaddafiri, eta Gaddafi hil zuen, eta gaur egun dago erdi aroan, ez? Sirian, zabaldu zaizkio, ateak, Katalunian erreferenduma gertatu eta gero, Europa osoan, mugimendu handi bat egon izan balitz, bueno, jakin nahiko nuke, nolako izango zen, azteko, Espainiako erreinuan edukiko genuken momentu politikoa, ez? Ze afera ez da Katalunian jendea demokrazian eduelako
fasismoa ez dakit non pizten dela. Ez, eske, claro, Katalunian jendea demokrazia nahi badu, eta gainontzeko tokietan, ari bagara, beste alde batera begira, adanikoa baldin bazaigu, ordu erdiz, lapiko bat jotzea gure leioetan, ba, claro, fasismoa edatuko dela. Ze, esango du, bueno, hemen, ez, inorez dago bolantera, nik hartuko dut, ez. Venezuelan, ez, ikusten ari gara egun hauetan, tamales kapitalari ezaio ateratzen ari espero zuena, bezain azkar, ez, lehen aipatu ditugu India eta Yemen. Nik uste du zentzu honetan autokritika egin behar dugula eta oro har erantzuteko oso gaitasun txikia daukagula, ala beste modu batera esan da. Iruditzen zaigula gure ohikoak diren ez militantzia bideekin aski dela. Baina ez, osea, fasismoa da gauza excepcional bat, kapitalismoak erabiltzen duena, beraz, ez bazaio ematen erantzun excepcional bat irabazten du, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut esperantza bakarrik izan dezakegula gaur egun indartxo eta egituratuena diren mugimendu sozialetan, alegia feminismoan eta sindikalismoan. Lehenengo puntua hori zen, bigarrena da, zer egin, nik uste dut behar direla erantzun intelektualak. Ez? Eta zentzurretan klaratzet ginen irakurketak bezalakoak. Alegia, egon behar gara oso adi, nola hitz egiten duen fasismoak, nori, norkentzuten duen zergatik. Bueno. Eta hirugarrenik uste dut egin bar duguna direla alternatibak eraiki. Alegia, fasismoa sortzen da kapitalismoaren krisi larrietan eta arrakasta soziala dauka jendeari ematen dizkiolako ematen dio zentzu bat, ematen dio klaratzetkinek esaten zuen bezala filosofia berri bat, ez? Eta beraz, gure lana da alternatibak eraikitzea, jendeak ikus dezan kapitalismoa dago, baina gauza beste modu batera ere egin daitezke eta bat egin dezaket. Nik ez dakit zer den hori. Ez dakiten ba orain Iruñan egin diren nola esaten da? Iriko baratze hoien bidezko zerbait, baina bueno, seguro erantzuna izango dela kolektiboa, partekatua eta barrez. Eta bueno, gomendatu nahi nituen, baina hau da ofizioaren parte, hiru liburu, hain justu ere alternatiben ingurukoak, ez? Hoieta lehenengoa da Iñaki Etxelekuk idatzi duen zat, bizi dutenen nagotik, Gatuzainek udazkenean argitaratu zuen liburua Bretainean egon den eta dagoen alternatiba interesgarri horren historiari buruzkoa. Bigarrena ere kronika luze baten historia da, Onintzairuretak idatzitako berdea da More berria. Uste dut hor daukazuela salgai, kasualitatea. Gomendatzen dizue liburu hau, ze bueno, liburu honek hiru parte dauzka. Lehenengo egiten da ibilbide bat, borroka horri buruzkoa. Kontatzen dira gauza oso harrigarriak, batzuk oso inkluso ilunak, ez, badago historio bat, oso gizon gutxi parte hartu zute, lan egiten dute erresidentzietan, baina hoietako batek, ez, kontatzen du zeiseka egin zioten bere lankide hoiek, ipurdia garbitzen lan egiten hasi zenean, ala, bueno, kontatzen da baita ere negoziazio mailetako batzuetan zen gertatu den, bueno, en fin. Gero, argazki batzuk daude, eta maileran kontatzen dira zortzi protagonisten historiak. Alternatibei buruz ari nintzenen, horri buruz ari nintzen, ez? Eta da, jendeak topatu, zentzu bat, eta gainera zentzu simboliko horren bidez, horretaz gain, beraien bizitzak hobetzen diren prozesu bati buruz, ez? Eta hirugarrena da, eta hau oso toki gutxitan dago salgai, baina sarean dago osorik PDF-a, eta da Rotetzora Alemaniako talde militantearen testuen bilduma bat. Talde hau izan zen ekintza zuzena praktikatu zuen talde feminista bat, eta harrigarria da nola kombinatzen zuten analisiaren inteligentzia batetik eta beraien ekintzak nora bideratu, ez? Nola ulertzen zuten Alemaniatik
beste modu batera esan da, Alemania munduarekin konektatua zegoela, eta beraiek Alemaniatik, bueno, propaganda eta politika egin zezaketela, munduan gertatzen ziren zapalkuntza asko salatzeko. Ba, mi esker, eta uste dut badugula denbora pixka bat zuen komentarioak eta entzuteko. Fasismoa ezin da ulertu, eta hau, bueno, beste baterako izan daiteke, fasismoa ezin da ulertu garapen teknologikorik gabe. Fasismoa da proiektu politiko sozialki hasiera batean mintzat iraultzailea, eta iraultza hori ezin du egin garapen teknologikorik gabe. Ezin duen bezala egin artearen eta estetikaren zentzu jakin bat gabe. Ez? Eta egia bada ere, hogeigarren mendeko fasismoa izan zela, bueno, ba, garapenkeria horretan puntu batera arte naturarekin inolako loturarik izan ezuena, egia da baita ere, ba, esaterako gorputzarekin eta bueno, ba, soinketarekin harremana izan zuena, fasista askok eduki zuten sensibilitate berezi bat animaliekin, hori nahiko ezaguna da, horietako asko vegetarianoak ziren, eta 21. mendeko fasismoan, asko hitz egiten da ekofasismoaz baita ere, alegia salba gaitezen gu pikutara besteak, ez? Ala bestela esateko, bueno, ba, claro, zuk ekologia lehenengo mundutik jartzen baldin baduzu, ez, ba, orain Frantzian egiten saiatu diren bezala, ez? Jarriko dugu zerga bat gasolinaren gainean, kontuan hartu gabe, gasolina nor behar duen, nor erabiltzen duen, ez? Claro, hor borroka gehienetan bezala, ez? Ala kombinatze dituzu elementu gehiago, ala sortzen alzaizuna, ez? Azken batean jaka horiak horregatik atera dira kalera, baina ez planeta suntxitu da dutelako, baizik eta jateko batetik bestera gasolinaren bidez joan behar direlako, ez? Nik uste dut horretan ez dagoela erantzun bakar bat, eta egia da bai, ba, ekologismoa aurki daitekela mundu guztiko, ba, komunitate, defendatu behar diren komunitate askotan, baina bueno, ekologismoa ere defenda daitekela, ba, zerakinik, amaika modutan, ez? Daniel Cohn-Bendit ere ekologista da, eta ez du problemarik eskuin muturra validatzen, ezakit. Argi-garria da esaterako, Alemanian, eskuin muturraren olatu berri honen aurretik, kanpaina oso bat egin zuen, hango NPD alderdiak, alderdi neonaziak, eta titularra zen bertakoa kontsumitu. Eskuin muturra ez da Marteti datorren elementu exogeno bat kontatzera gure gauzekin zer ikusirik ez duen zerbait. Osea, gure gizarteetatik sortzen den zerbait da. Eta orduan, bueno, ala, toki askotan aurki dezakezu, esan edu, seguraski iparraldean uste dut diferentea dela, baina esaterako Ipar Katalunian Fronte Nazionaleko jendeak problema gutxiago dauka katalanarekin ezkerreko alderdi askotako jendea baino. Ez ulertzen duelako bertakoa kanpokoaren kontra, bertakoagoa dela, bertako hizkuntza, ez, frantsesa eta gero noski, baina bertakoagoa da, bertako hizkuntza, bertakoa ez den hizkuntza baino, ez, orduan. Bueno, a ber, argi eta garbi, nik uste dut egoera dela desastrosoa. Ze badago alde bat duela 100 urterekin, eta da duela 100 urte Europan behintzat zegoela inoiz ezagutu den langile mugimendu antolatuena, aberatsena, eta gainera aldi berean estrategia diferenteak erabiltzen ari zena. Orduan esan nahi dut, erortzen alzirela erakunde batzuk, ala, beste batzu zeuden, ez? Osa, esan dut, aldi berean, ba zenuen duela 100 urte sovietari iraultza eta CNT, bez? Norbait esateko, orduan, hipotesia asko zeuden zabali momentu hortan. Gaur egun ez gaude hor. Baina, bueno, horrek ere ez du esan nahi, gaur egun ez dagoenik inolako agenterik gaidenik, ez? Eta, bueno, integrazio sistemak noski. Esan nahi dut, nork likidatzen du M-amabosta? Bueno, ba, ustez, M-amabostaren
oinordeko alderdia denak. Horrek likidatu du. Ze, claro, hori zen jende bat iritsi zena esatera zorra ez zela ordaindu behar, Espainian prozesu konstituziogile bat egongo zela, ostras, ez bata, ez bestea, ez hauntzaren odolostea, ez? Hala, nola posible ezkerreko erakundeak pozik egotea beraien zorra gutxitzen dutelako. Zene dut, inkluso bertsio sozialdemokratetan, eskandinaviakoetan, krisi garaietan, estatuak zorra handitzen du. Ez que logikaren parte da, ez estatuak, oroar, enpresa pribatuek ere hori egiten dute. Krisi garaietan, ala espansio garaietan, zorra handitu. Ezkerreko udal bat, pozibaldin badago, zor gutxiago daukalako, krisi garaietan, aurreko eskuineko udala baino, zerbaitek faiatzen du. Orduan, bueno, noski kapitalari dela denbora guztian, ba, kapitalismoa garaia izan den toki guztietan egin den bezala. Jendea kaptatzeko, mugimenduak ahultzeko, hori gila da. Baina, alde batetik baldin badago antolaketa, eta beste alde batetik ez bada helburu erradikalak ez badira alboan uzten, eta nik uste dut bizitza kapitala borroka horretan, planteamendu hori erabat iraultzailea dela, ez? Historian beste izen batzuk egon dira, baina eske gaur egun esatea kapitalismoa bizitzaren kontra dijoala, ezker muturreko norbaitek esaten duen zerbait, eske ugalkortasun tasa behiratzea besterik ez dago. Bizitza ez da gai bere burua birsortzeko. Gaur egun bizitzak ez bizitzera iristeko, ez da umeri jaiotzen, ez bizitza mantentzeko, jende da detua, residentzietako borroka horregat, da inborroka interesgarria, azken batean, denok izango gara, denok bukatuko dugu hor, nola baita esatearen, ez? Modu batean nola bestean, ez? Hori, feminismoari dagokionean, eta gainera dauka, ba, nik esango nuke, mugimendu eraldatzaile guztie bezala, ba, bere barruan, ez da bai da pila bat, kontu askotan, ez dago adostasunik, ez, ba, hauka dinamismo propio bat, ez hori oso nada. Eta gero, bestea da sindikalismoa, behintzat Euskal Herrian, bueno, ba, sindikalismoa izan da, Nafarroa garaian, laukoari kritika minimoak egiteko gaitasuna izan duen agente bakarra. Eta gainera nolait esango nuke, leialtasunez, ez da izan boikoteatzeko, ez ezer, bueno, ba, kritika, ez dakite, zerga sistemari buruz, eta amaika gauzei buruz. Zergatik, bazken batean, zer ikusia duelako jendearen duintasunarekin. Orduan, jendeak kuota bat ordaintzen badu ez, eta parte sentitzen da sindikatu baten parte, bueno, ba, ongi dago, sindikatu horretako jendeak, pilak jarrita izan ditzala, eta erantzun dezala, ez. Horrek, gaitasuna dauka osoko zuzenketa bat egiteko kapitalismoari eta bar, ba, seguraski ez, baina seguraski ez, erreferendum bate balio ez duen bezala. Baldin eta, ez, zergatik Greziakoak ez du balio izan ezertarako. Ba, ez delako egon mugimendu internazional bat hori babesteko gai. Edo Kataluniakoak zergatik ez du balio ezertarako. Ez delako egon mugimendu internazional bat. Esan duena, baniere bai, ez da egon. Egon diren erantzun guztiak izan dira, normaltasun demokratiko batean martxan jartzen diren mugimenduak, ez? Ba, sinatuko dugu ez dakizeren alde, aterako gara manifestazioa larun batean, baina ez da egon, oza, eraso excepzional horri ez aio, eman, erantzun excepzional bat, eta orduan, aurrera. Eta atzo zen Katalunia, alaltxasu, eta bihar izango da, dena delakoa, testu inguru horretan. Eta noiz egiten da atzera, noiz egiten da Gallardo legeari atzera, bueno, kalea jendez betetzea izkizunean. Uste dut, eta Benjaminen beste idea bada, fasismoak bihurtzen du politika espektakulo. Eta horregatik mugitzen da inongi espektakuloaren bidez. Horregun, norbaitek uste baldin badu, espektakuloaren bidez politika eraldatzaia egin daitekela, faio. Zezuk ez duzu eman behar denbora pentsatzen nola atentzioa deitu. Hala,
ezer esan nahi ez duten kontzeptuak zirkulazioan jartzen. Jarriko dizu eta adibide bat, aldaketa. Aldaketa ze kontzeptu eraldatzaile da? Ez du ezer esan nahi. Aldaketak Andaluzian esan nahi du, eskuin muturra sartzea erakundeetan. Claro, mugimendu eraldatzaileek zirkulazioan jarri dituzten kontzeptuak historian izan dira ogia, guztiontzako eskola, osasunaren eskubidea, hoie dira zirkulazioan jarri dituztenak, jendexeak agin dezala, boterean daudenek obeditu behar dutela jendea. Claro, zirkulazioan jartzen dituzun kontzeptua baldin badira aldaketa, horrek zer esan edo, ze politika fiskal da hori? Garraioan zer da? Lurraldearen egituraketan zer da? Ez? Genero arrakalari buruz zer da? Ez zer ez. Orduan, ezin zara ongi moldatu, norbait esaterren, zure etxai politikoak pentsatu duen terreno batean. Ulertu behar duzu zein den zure terrenoa. Eta eraldaketaren terrenoa ezin da izan politika espektakulo bat bihurtzea. Eta horregatik, egin daiteken gauzarik iraultzaileena, gaur egunda, aurre kanpaina desegin, osea, ahaztu aurre kanpainaz. Espektakuloaren fase horretaz, propaganda egin dezakezu, begira. Egin ditugu, egin zituzten bezala, 3000 aurre eskola Moskun, bale, ez? Karo, problema da, zenbat aurre eskola egin dira laburtetan Iruñan? Ez da bat. Karo, orduan, egin ez badituzu, karo, orduan igual, komertziatu behar duzu ez beste kontzeptu batzuekin. Ba, klaro, zure lana zen, beharrak identifikatu, eta beharrei, ez? Orduan, nik uste dut horrek duela zer ikustekoa espektakuloarekin, eta fasismoa, ze fasismoak ez daukain jongo proposamenik, fasismoak egingo du kapitalak eskatzen diona, momentu bakoitzean, eta esaten badio, begira, likidatu ez dakizen bat, likidatuko ditu, eta esaten badio, ez begira, behar dituzu, ez dakizen bat mila langile, inolako eskubideri gabe. Ba, horren bila joango da. Eta horregatik, jendeak esaten du, ez dakigu osongi zer nahi duen Boxek. Ez que Boxek ez du ezer nahi. Box da, korrea bat, kapitalak esaten dionerako. Eta nolaitek esaten badu, jo, ba, inork ez du bozkatzen Box Nafarroan, Ala Bizkaian. Ja, klaro, ez que igual kapitalismoak hemen ez du behar Box. Ez que igual beste norbaiten politikak egiten ari da. Eta hor dun, ez ditu behar Rottweilerrak, ze badauzka gizonkor bat adunak. Eta hori da nik uste dute ulertu behar dena. Ze gutxitze egiten den Fronte Nazionalari buruz Frantzian, azken hilabetetan, zertarako? Ez que Macron dago, kapital handiaren politikak egiten. Eta egon da onuradun bat. Osa, Frantzian populazioaren 1% asko zaberatxagoa da orain, Macron boterere iritsi zenean baino. Jasta, ez que haientzako ari da, haientzako ari da lanean, eta funtzionala den bitartean egongo da, bera. Jasta, jasta. Eta Merkelek usten baldin badio funtzionalizateari, sortuko da beste, zemango zaio edabideetan, eta zentzurretan ikuste dut, eraldatzaia dena dela, zentzurretan letra txikia, ez da bai dalik eta xeena, ez? Nik zentzurretan ez dut inoiz ulertu dagoen desfase hori, Pablo Iglesiasek zuzentzen dituen telebista saioen eta bere alderdi politikoaren propagandaren artean. Zergatik? Zer da? Jendea tontoa da? Bordun zertako egite dituzu telebista saio batzuk jendeak patxadaz hitz egin dezakena, interesgarria direna, berreskuratzen dituzu historiako personaiak. Osa da, magnifikoa. Oso baliabide gutxirikin egiten ditu produktu intelektual batzuk, jode, oso... Oso balegoa direnak, ez? Eta gero, zer da? Dago hori, eta gero dago benetako mundua, ez? Eta hor dut, zer da hori? Second Life? Ez, hori izan beharko litzateke zure arrobia, hortikan hartu beharko zenituzke zure ideiak, eta, ez, politikaren terrenoan jarri, ez? Baina, klaro, zure irigintza ere duan, obeste maldima duzu, estatu batu edatik datorren amets hori dela, Frantzian ikusten ari garen ez, amesgaizto bat, ez? Dela zuz euroetxean, kamarekin, mesfidati, auzokideri gabe, ez?
jasan ezina den eredu ekologiko batean, kotxe ezinbestekoa delako. Claro, hori da, baldin bada, obesten duzuna, zure seme alabentzat hori delako onena. Claro, ba, ordu nahiko duzuna da, bueno, ba, komunikazio enpresa bat kontratatu, eta egin dezala bera, kaster dezala jendeari ze kontzeptu gustatzen zaion, eta guzti dut horrekin duela. Eta hori da, behira, alderdi buruzari garela, eta goen problema handi bat. Eta da, hogegarren mendearen lehenengo erenean, alderdiek, ezkerreko alderdiek, alderdi eraldatzaiek, ez zituzten komunikazio enpresa kontratatzen. Eske beren militanteek, osea, CNT-ko artes grafikasetako sekziokoek egiten zituzten afixak. Ez? John Harfilek egiten zituen langile mugimenduaren zako afixak. Afixa ezagun hoiek ikusten dena Hitler txiki bat eskua horrela eta bankari handi bat bileteak ematen. Ez zioten esan behar, haizu John Harfil, egingo diguzu afixa bat, eske jende hori, artistak, zeuden politikan, politikarekin. Ulertzen zutelako, hain zela, hilala bizikoa politikan gertatzen zena, parte hartu behar zutela nola, bai? Eta haiek ere antolatu behar zirela, haiek, bueno, posizio bat izan behar zutela, eta beraien ekarpena horregin behar zutela, ez? Bueno. Eske bestela arteari buruz hitz egingo.